Bueno, ba, nire ustez oso ondo joan da, azoka horren, horrek urteetan baino jendetxagoa izan dela esango nuke, zen egunero jende asko bildu da hemen, beste urteetan agian sumatzen dira piko gehiago, egun batzutan jende asko eta bestetan ba, nabarmen gutxiago, eta nik uste dut aurten oso orekatua izan dela derretatik, eta bueno, oso giro polita, beti bezala, ba, gustura. Ba, hemen nobedadeak ondo joan dira, aurten ere, ba, bueno, liburu, jolasteko liburuen artean igual aipatuko nuke hau, bereziki, non bizi da untxia, ba, txikien etzako liburu bat, ba, behatzeko liburu bat, irudiz josita, detailez josita, oie, oso ondo mugitu da. Eta bueno, ba, gero albunak urtero bezala ba, oso ondo saldu ditugu, eta baita ezagutza liburuak ere. Bai, gustura, orokorrean ondo joan da. Oso ongi, lehen hiru eguna gainera seguraldia lagundu zuen, eta bueno, jende andana bildu zen, gero okerrera egitu seguraldiak, eta horrek ba, jende atzera egin du, baina bueno, orokorrean esan zeku oso ongi joan dela, gure espektatiba bete dira, bizitari aldetik eta salmenta aldetik. Guk jarritako helburua lortu ditugu. Salmentak beti ere relatibo izaten dira urtetik urtera eskaintza desberdin izaten delako, ezta? Eta orduan ez da berdin ez dakit lehen izar bat izatea edo eta horre fiskal bideratzen, baina orokorrean guk espero genuena lortu dugu, eta ez da gutxi, oso ambizio handikin etortzen gara ona. Produktu batetaz baino, nik esango dugu gure kasoan izan dela eskaintza baten estanda, eta hortaz ari naiz album irudinak, album ez dakigu gaurko egunan nolakoa izango den, badirudi pixkat motela dator, baina orain arte nik uste dut izan dela azken urteetako nolabait azokari homogeneoena. Nik behintzat akordatzen naiz azken urteetan beti zegoen egun batean kolpe handia. Nik uste dut jende asko Parisera zegoela azte buruan eta probestu dintzuten 6-7-8 bizitatzeko eta aldortatik boitu, animatua egon da azoka polita izan dela esango nuke. Euskaraz, Garazi Arruaren gorduko hauek Iñaki Gainaren etaren historia laburra eta Julen Kalzadaren mesortzena berria eta Kaspenera, eta Izquierda Bertzela Zerto, La Guerra del 58 eta Jose Lakaiaren Memorias de la Calle. Orden horretan uste duen dola. Ba, bikain joan da. Tegit, espektaktibak norainokoak, belburuak norainokoak jarri genituen, baina uste dute horiek gainditu egin ditugula, ETS taldearekin adibidez 1500 disko argitatu ditugu eta bihar erreposizioa egin beharko dugu gaur zer gabe geratuko garelako. Gero Governors eta Esian taldeak, naiz eta Esian taldeak ez izan disko berririk, aurten ere ba izugarrizko arrakasta ba telebistaren eragina izan dezake, Zurine Hidalgo eta Fran Orriz ibili direlako. Governorsek ere hemen jo zuen Plateruenan lehenbiziko egunean eta arrakasta ba, 150 sarrera saldu ziren eta beste horren beste disko salduko ditugu. Horrek esan nahi du ba gauzak biribildu egin zaizkugula, gero beste proposamen batzuk ere baditugu, etzaiak edoak, edo itziarren semeak, edo proposamen bitxiago bat Ara taldearekin eta Saskel taldearekin. Saskel taldea badauka funky eta erritmo beltzak gustatzen ditu beste gauza batzuekin batera, rock arruntarekin batera, baina proposamen bitxiak ekarri ditugu beti bezala. Bueno, ba, gu oso pozik gaude, aurten ere ekartzen genituen helburua bete duguz. Lan batzuk ere agortzen ari dira, Arkada Sozialena 10 ale baino ja ez dira geratzen, agortzeko. Eta egia esan egiten dugun baloazioa oso positiboa da. Untzaren lumak oso ondo mugitu da, Anita Parker ere, Bult eta Fray Escribe ere, eta egia esan ba, urte emankorra toparoa izan da guretzat. Guk esango genuke mantendu egin ditugula sarrerak. Gora ez nuken zango, egia da, urte bakoitza oso ezberdina dela, segun eta zelan ekartzen duzu. Nia segia da, untzaren ertzetatik marka guztiak hautu zitula, baina bueno, aurten nik uste dute lortu dugula mantentzea iazko salmenta tipoa.
Bueno, beste urte batez hemen izan gara eta hori ja guretzako importantea da. Ez guk egiten dugun azken finean zubilana da. Taldei aukera eman azokan bere diskoa jarri izateko. Eta printzipo guri salmenta aletik ez dugu la interes askorik, ez? Osa, zan nahi duena da, gure zubilana da jendea hemen egotea bere diskoarekin eta aukera izatea diskori saldu alizateko. Beraz, bi horretan, ba, gu pozik gaude. Orokorrean gureak talde asko hasi berriak dira, beste asko gere bere bidea autoekoizpen bidez egiten dutenak dira, denak hemen dira autoekoiztuak eta denak aurtengoak 2017koak. Beraz denetari dago batzuk asko saltzen dituztenak eta batzu kopia gutxi. Eta bide horretan, ba bueno, nik esango nukena da autoekoizpen gero eta gorako jungo dela, gaur egungo disketxeek agian zuterako aposturik egiten dira talde txiki eta gazteenak. Eta bide horretan, ba, jendeak ja erresago du autoekoiztea, ba, disketxeetan imetzea baino.